Hirugarren aldiz dantza eguna ospatu zen seguran. Herria dantzan jarri zuten goizean bertako dantza irakasleek polka erraldoi bat eskainiz. Esan daikeu oso ondo ateala, uste baino hobeto, uste baino jende gehiago, ateri eta jende animau da eta oso ondo, guztua gare. Nik uste din deula, beste urtean izaten dena errepikapena eta guain gauza ezberdinek, zati ezberdinetan sartu igual hori izan da zailtasunetako bat. Bai, eta abestie, aurten pixka eta ateagia betikotik eta Josi Herripiauen abesti batekin egin dugu. Eta hori ere, bai, berezitasun bezala, eta ondo. Uste baino gehiago komplikau dugu igual dantzea, eta pixka kostau zaio, baino oso ondo atea, Eta bai, eskatzen du lan pixkat, baino jenden erantzun ere neurri berekoa izan da eta oso guztua. Polka erraldoiaz gain, dantzarekin lotutako ekintza ezberdin ugari antolatu zituzten egun guztian zehar. Guain lehenengo da polka handi hori, guain eukiko ditugu dantza gidatuk, gero bazkari dagoango karpan eta oita gero tioteronen semeak, eta gero ja frontoia dantza txapelketa. Hirugarren dantza egun ospatzeko, aurten hirugarren aldie da dantza egun hau antolatzen deuna Euskal Herriko sueltoko dantza txapelketakin batea, eta hori goizetik hasita ekitaldi pila bat, gaur. Gehien bat, bagenek egun dantzan ibiltzen dienak seguro etorriko ziela, baina gure helburu ezan, baita inoiz ez dienak ibiltzen eta baita gertuatzea, eta ikusi egu, gertuak diela. Oianek esan duen bezala, dantza txapelketa hortatik aparte jendea animau deia plazan dantza itea baita, bate ez dakin jendeare bai, eta gehien bat hori, jendea dantza eitea atea deia herriko plaza.